Bai herri programan, zein herritarren eskutik jaso ditugun proposamenetan, aipatzen zen proiektu edo gai baten inguruko jakinarazpena zuzen, ez? Parke estali edo gune estali baten beharrari erantzuna emango liokeen nolabait proiektuari buruz ari gara, ez? 3 gune proposatu ditugu estal gai bezala, eta egingo duguna da 3 gune horien inguruko konkurtso bat deitu, ideia konkurtso bat. Momentu honetan oinarriak bukatzen fintzen ari gara, eta oinarri horiek nolabait arautuko dutena da konkurtso hori. Deituak izango dira arkitektoak, bai norbanako bezala eta baita ekipo bezala lan egiten dutenak, 3 gune horien gainean beraien ideia zaparrada hori eskaintzeko Amasa Villagonari, ez? 3 guneak dira Arroako plaza, Larreako aurparkea bestetik eta Malkar plaza bestetik. Behin ideia horiek jaso eta gero herritarrei emango zaie hitza. Eztabaida fase batekin eta erabakitze fase batekin. Txostenean hainbat fase aipatzen dira, nolabait hasieratik bukaerara pausoak definitzen dituena. Web orrian ere pauso horien berri emango da, eta beraz pauso horiek egin ahala herritarrek a tiempo real edo denbora jakinean izango dute pauso horien egikaritzaren berri. Beste aldetik sor daitezke parte hartze prozesuan gorabeherak, zalantzak, eta parte hartze ordenantzaren prozesuan hala esan da, sortu da herri kontseilu moduko bat, herri kontseilu deitu dioguna, eta beraz herri kontseilu horrek ere paper garrantzitsua izango du prozesu guzti honetan, zenolait bera izango da sortzen diren kontraesan, zalantza eta abarren kontraste gune, ezta? Beraien iritzia kontuan izango da, emagun konkurtsoan zehar enpate bat gertatzen bada, edota beste edozein zalantza gertatuko balitz, nolait parte hartzeari dagokion fintze lan hori herri kontseiluari utziko diogu. Gu nahiko genduke gutxienez nolait egikaritzearen adjudikazioa uda aurretikan egina egotea, bozketako eskubidea 16 urtetik gorakoek izango dute. Alatare zabalduko dugu nolait 16 urtetik beherako herritarroien parte hartzea aukera ere eta eskubidea ere, ze iruditzen zaigu askotan aurrak, gazteen erabeak ahaztu egiten ditugula eta herriaren eraikuntzan eta hirigintzari dagokionean garrantzitsua dela, ez beraiena. Eta beraz, sari bat gorde da 16 urtetik beherako hien bozketak erabakitzen duen proiektuarentzako.